orkesta guztiarekin abestea, ni ohituta nago gitarrekin, bateriak, ez dakiz ere, energia horrekin kantatzen, ez? Eta niretzako bai izan zen zer berria. Eta egia esan oso egun ederra izan zen. Egun seinalatua abuztuaren 22 izan zen, baina Ken Zazpik eta Fernando Velázquez musikariak denbora zeramaten Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren proposamena lantzen, disko berria prestatzen. Ikusi gendun aukera handi bat eta ezberdin bat, motibatzen gintuen erronka bat, ur ezezagunetara salto egiteko bertigo hori ere bai. Eso es lo que más ilusión me hace a mí, pensar que voy a colocar ahí un poquito en su mundo y yo soy un invitado ahí. Fernando Velázquez orkestra zuzentzera gonbidatuta zegoen Ken Zazpiren bertsio sinfonikoan, baina lehenago kantak aukeratu behar ziren, moldaketak egin eta batez ere obra berria sortu. Hasieratik ulermen baina handia dela iruditzen zait. Eta batez ere iruditzen zait berak ere ahalegin handia egin duela gure gana gerturatzen, gure hizkuntzan hitz egiten, ez? Iruditzen zait berak gehiago ezagutzen zuela gure mundua, mundu sinfonikoa baino, ez? Veo como una redigestión de un montón de cosas para vosotros, de coger todo y volver a hacerlo, lo cual es muy complicado. Y por un lado requiere mucho esfuerzo y además mucha generosidad hacia los que venimos. Podrían decir, tío, no te metas en mi vida, que estas canciones son mi vida, ¿quién eres tú para...? Argi geneukan, beste 88 musikarirekin konpartitu behar gendula kantu bat, ez? Orduan, jakin behar gendula momentu batzutan lekuak isten orkestari, beste batzutan guk pixkat usten gure instrumentazioa. Con tiras y aflojas, pero creo que hemos conseguido, no solo yo, sino la orquesta, todos los músicos, ir colocando esa energía. Diskoaren emaitza honaren klabetariko bat hori dala, ez? Azkenean, gure emozionalidadea eta Fernandoren emozionalidadeak badaukatelako amankomunetik, ez? Berak proposatzen zizkigun, pluginekin eta sekuentzia batzuk nolabait ere simulatzen zutena orkestak egin dengo zuena. Horretan oinarritzen ginen lan egiteko, ez? Eta berak beti izatezko, gero orkesta ezberdina izango da, eta... Ezberdina eta hobea. Orkestraren haize instrumentuak eta arizkoak banatuta grabatu ziren. Gero Ken Zazpi sartu zen, gitarra, basua, bateria eta ahotsa. Segin behar ditut kantuak ahaztu, desikasi eta berriro kantatu, ez? Eta prozesu hori egiten ari zait pizkat zailena. Eta are zailagoa ere ondoren zetorrena, osagai horiek guztiak nahastea. Baina hainbeste aldiz entzute horrek distorsionatu egiten du zure zera, ez? Orduan oso importantea da nahasketetan hori, ez? Denbora hartzea eta mimos egitea. Sí que va a ser un viaje para quien lo escuche y es el viaje que hemos hecho nosotros por partes. Tengo muy buena sensación de que va a encajar todo. Diskoa amaituta dago, Ken Zazpiren gai ezagunen 8 bertsio eta 3 kanta berri. Iragana, oraina eta etorkizuna, eta laster aktore berri bat, publikoa. Es que es muy emocionante saber que cuando hagamos el concierto vamos a tener tanto público que va a cantar las canciones. Si ellos, que son 6, ¿no? Podéis tocar 6, ¿no? En directo, hacen lo que hacen, imagínate si somos 106, ¿no? Con la orquesta. Sumar esa energía y la energía del público es algo completamente irrepetible. Irrepetible que repetiremos 6 veces en sitios diferentes, pero precisamente por eso va a ser diferente en cada sitio.